Maristak. Maristak ikastetxea Durangaldean erreferente da ikaskuntza metodologiei dagokienez. Euskadi, Espainia eta Europako beste ikastetxe batzuei gure lan eredua ezaguterazten diegu. Gure ikastetxetik profesional handiak irten dira eta enpresa garrantzitsuak ere sortu ditugu. Orain da zure garaia. Gure batxilergoa hautatzen baduzu, unibertsitate zein goi mailako heziketa ziklo baterako bidea egingo duzu. Zeu izango zara bide horren protagonista metodologia aktibo kooperatiboa erabiliz. Gure lanbide heziketa hautatuz gero, zure prestakuntzan etasi eredua erabiliko duzu. Horretan Euskadi osoan aintzindari gaituzu. Erronka bidez lan egingo duzu eta hori duzu etorkizunaren kakoa. Kalitatezko lanbide heziketa dualaren hautapena egin dugu, baita espezializazioarena ere, robotika, trokeleria eta ziberseguritatea. Gure ikasleen erdiak kontratu badauka ikasten ari den bitartean. Lan merkatuan lehiakorragoa izan zaitezen, birziklatu zaitezen eta ikas dezasun nahi dugu. Maristetatik lan merkatura. Etorkizun oso bat.